esaten du, bai, gertatuko da. Vale, jakituko zein den manuala bialtzeko. Hori da. Ese gehiago
Arratsaldeon. Ongi etorri autoritate, idazle, ilustratzaile, argitaletxeko ordezkari eta ekitaldi honekin gozatzera etorri zeaten guztioi. Eta azken urte hauetan bezala, ekitaldia streamingen bidez ematen dugunez, ongi etorri pantaileetatik beste aldean gurekin zareten guztioi. Gaur Tafallako kulturgunean gaude. Garcés de los Fallos ikastolako irakasle zein ikasleen laguntza dugularik. Beste urte batez, Jul egitasmoak eskaintzen dizkigun zenbakiek, hau bete hortz uzten gaituzte. Martxoaren 31an, Euskal Herriko 14.908 ikaslek gustokoen duten liburua aukeratzeko botoa eman zuten, eta ilustratzailea aukeratzeko 6.524 ikaslek egin zuten. Ikaragarria, ezta? Irakurle amorratu hoiei esker, gaur gaude hemen. Sari banaketariekin aurretik, gurekin dauden zenbait kidek hitza hartuko dute. Lehena, Tafallako ikastolako lehendakaria dan Aritz Azkarate izango da. Aritz. Buenas tardes, arratsaldeon. Bienvenidos y bienvenidas a Tafalla, personas premiadas, invitadas y a todas y cada una de las personas que os habéis acercado hasta aquí. La entrega de los premios de la campaña Jul se celebra cada año en el pueblo que la Ikastola organiza en Nafarroa Oñés. Para la Ikastola Garcés de los Fallos es un honor organizar Nafarroa Oñés del 2022 y poder celebrar este certamen. Esta iniciativa Jul tiene por objetivo impulsar el placer de la lectura en euskera entre el alumnado de todas las edades en las ikastolas de Euskal Herria y al mismo tiempo hacer al alumnado partícipe de un proceso electoral, ya que son ellos y ellas, con sus cerca de 22.000 votos, quienes eligen a las personas premiadas. Hace años, con la andadura de nuestra ikastola, sembramos la semilla de las cuales brotaron las primeras plantas y con los años hemos ido regando y mimando la tierra para que esas plantas se hiciesen fuertes. Ahora estamos recogiendo los frutos, pero debemos seguir sembrando en la zona, Erdian Erein, para seguir recolectando. Igual que debemos hacer con la literatura, sembrando en nuestros hijos e hijas las ganas y la ilusión de entrar en los maravillosos mundos que también habéis descrito e ilustrado para nosotros y nosotras, desarrollando a su vez buenos hábitos de lectura que les acompañen en sus vidas, dándoles opción de descubrir y disfrutar de nuevas historias. Un buen libro no es aquel que piensa por ti, sino aquel que te hace pensar y aprender. Gracias y enhorabuena a todos y a todas las que habéis recibido el premio. Eskerrik asko Aritz, eta orain Nafarroako ikastolen elkartearen lehendakaria dan Elena Zabaletaren solasak. Mikel Arregi, Euskara Bideako zuzendari kudeatzaile jauna, Jesus Arrutzubieta, Tafallako alkate jauna, Garcés de los Fallos ikastolako ordezkariak bereziki anfitrioiak, eta baita ere Nafarroako bertze ikastoletako ordezkariak, Euskal Herriko ikastolen ordezkariak, idazle, ilustratzaile eta bera hurbildu zareten guztiei eta pantaila bertzealdean zaudeten guztiei, arratsaldeon eta ongi etorri Tafalla Jul ekitaldi honetara. Egunon, Mikel, induzulo? Bai, zuk ere bai, ama? Bai, indut. Hala, has gaitezen prestatzen ikastolara gateko. Ama, zer duzu, Mikel? Badakizu gaur segunden ikastolan? Segunda bada. Jul eguna.
Abai, eta zer dugu Juli eguna, Mikel? Ba begira, amatxo, gaur bozka emango diogu, irakurri dugulakoz, gehien gustatu zaikun, marrazki eta liburua. Baina aitu ongi ama, irakurri dugulakoz. Barkatiko nauzue atrebentzia, baino martxoak 30ekan nire semea Mikel 9 urteko mutikoarekin izandako elkarrizketa helarazi nahi nizuen. Eta seguraski zenbait etxeetan ikastolara gana intzirian solasoiek ibili zirela etxeetan. Horregatik, aski ongi badakizue Jul egitasmoaren helburu nagusiena eskuaraz irakurtzeko zaletasuna sustatzea dela. Eta horretan dihardugu aspaldiko partez. Izan ere, aurten 24. edizioa ospatu dugu. Gure gizarte aldakor honetan gutxi irakurtzen omen dugu, eta leitzeko zaletasuna sustatzeko zer egin daitekeen kezka iturri da eremu ezberdinetan. Hala gertatzen da gure ikastoletan ere. Horregatik, Jul kanpaina egoera horri aurre egiten laguntzeko tresna bidea izan daitekela uste dugu, edo behintzat hala izatea nahiko genuke. Horretarako, kanpaina osoan zehar, eskuaraz irakurtzeko zaletasuna sustatzen duten jarduera anitz proposatzen dizkiegu etapa ezberdinetako irakaslei. Adibide gisa, liburuen azalekin ikastolako pasilloan 100 zangoa osatu. Gelaz gelako liburutegi ibiltaria. Liburu markatzaileak sortu, eta abar luze bat. Halaber, Julen bitartez, liburuen marrazkiez eta ilustrazioez gozatzeko aukera izaten dute gure ikasleek. Euren sormena ere lantzen dutelarik. Irakurtzea gizakiok bizitzan zehar egiten dugun ekintzari garrantzitsu eta erabilgarrienetako bada. Irakurketak arreta, konzentrazioa, konpromisoa eta gogoeta eskatzen ditu. Besteak beste, eta elementu horiek guztiak guztiz mesedegarriak dira gure neska mutikoen garapenean. Gainera, modu unitzetan eta helburu ezberdinekin irakur daiteke, ala plazer hutsagatik, nola ikasketetan edo lanean helburu jakin bat lortzeko. Edozein modutan, irakurtzeak gure irudimena pizten du, gure buruan mundu berriak sortzen dizkigu, gure hizkuntzarekin edo beste batzuekin harremanetan jartzen gaitu, ortografia hobetzen laguntzen digu, sormena astintzen digu, bertzein bertze onuraren artean. Ez da gutxi, ez da? Espero dut gure ikasleek zuen sorkuntzarekin disfrutatzen duten antzera, zuek ere ekitaldi honetaz goza dezazuen eta zuen sariengatik pozik egon zaitezten. Mil esker haunitz gurekin egotera etortzeagatik, bihotzez. Zorionak sarituak izan zareten idazle eta ilustratzaile. Mil esker. Hitz ederrak, Elenarena, betiko moduan, bere euskara eder horretan. Bueno, aurtengo sariari buruzko informazioa emango dizuegu orain. Zakit hemendik ikusiko den, Aitor, hori da. Fernando Pagola, donostiarraren lana da hau. Arkitektoa eta artista. Proiektu eta marrazketa irakaslea izan da Nafarroako Unibertsitateko Arkitektura Eskolan. Bere obra, estatuko hiri askotan eta munduko hainbat herrialdetan erakutsi du. Hainbat erakunde eta museotako aholkularia da gai artistiko eta estrategikoentzat. Bilaketen artista, geometriaren eta planoak dien eta espazioak sortzen dituzten koloreen esploratzailea. Julerako obra eskatu genionean, liburua aukeratu zuen volumen fisiko gisa, arkitektura gisa. Artistaren lana ikuspegi zabalagatik nabarmentzen da, besteak beste. Eskultura, instalazioak, pintura, grabatua, bideograbazioa eta hitzaren erabilera bezalako disiplinetara hurbilduz. Lan hauek, neskatoak erakusten digun lanak, perkainen itzalean izeneko lanen bertsio eguneratua dira. Fernandok
gaur arte garatutako proiektu artistiko garrantzitsuenetako baten izena. Artelan hoietan, artistak ohiko estanpazio tekniketan jartzen du arreta. Ideia komun batetik sortua, frontoia eta pilota jokoa. Serie honetako lanetan, pilotarien eta bere ingurune arkitektonikoaren arteko harremana agerian jartzen da. Kasu honetan, funtsezkoa eta sinplea dan edertasuna duena. Jokoa garatzen den frontoiaren 3 paretek osatzen duten oinarri espazialeko triedroa. Sail honetako lanen izenburuak, euskal pilotaren lehen figura handia eta mitifikatutako figura den Perkain aipatzen du. 18. mende bukaerako finalen jokalaria. Obra horietako bakoitza, zail berekoak izan arren, lan paregabeak dira, ezberdinak danak. Frontoiaren geometrian, inspiratutako izaera abstraktuko pinturak eta pagolak dioenez, munduan existitzen den arkitekturarik oinarrizkoena dela esatera ausartuko nintzateke, eta bere edertasun apartagora bera gutxi erabilia izan da gure ikonografian. Eskultor pintura horiek ez daude marko tradizionaletan irudikatua, baizik eta ja eskultorikoa dan eta nolabaiteko sakontasuna ematen dien kutxa txikietan, nun testura garrantzitsua dan. Jules Sarietako egindako pieza hauekin, maizuki kombinatu nahi izan ditu Perkainen itzalean, seriaren geometria eta liburuarena. Gustoko izatea espero dugu, benetako artelana bai da. Eta gure ekitaldiarekin jarraituko dugu. Jules ekitaldia janzteko ezinbestekoa dugu tokiko ikastolaren laguntzar antolaketan. Gaurkoan ikuskizun ederra prestatu digute eta ikastolako neskamutilak ez datoz bakarrik, laguntzaile berezia dakarte. Aurrera neskamutilak. Aldapeko sagarraren adarraren puntan, puntaren puntan, soria zegoen kantari. Txiruriruri, txirurirura, nokaditu ote du kantu eder hori. Txiruriruri, txirurirura, nokaditu ote du kantu eder hori. Aldapeko sagarraren adarraren puntan, puntaren puntan, soria zegoen kantari. Txiruriruri, txirurirura, nokaditu ote du kantu eder hori. Txiruriruri, txirurirura, nokaditu ote du kantu eder hori. Sagarra yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la yo de la yo de la sagarra yo de la yo de la yo sagarra yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la yo de la yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la yo de la yo. Oianaren zolan, solaren zolan, lili bat badago beilari. Txiruriruri, txiruri
la sagarra, yo de la sagarra, yo de la, yo de la, yo de la sagarra, yo de la sagarra, yo de la sagarra, yo de la, yo de la, yo sagarra, yo de la sagarra, yo de la sagarra, yo de la, yo de la, yo de la sagarra, yo de la sagarra, yo de la sagarra, yo de la, yo de la, yo sagarra, yo de la sagarra, yo de la sagarra, yo de la, yo de la, yo de la sagarra, yo de la sagarra, yo de la sagarra, yo de la, yo de la, yo sagarra, yo de la sagarra, yo de la sagarra, yo de la, yo de la, yo de la sagarra, yo de la sagarra, yo de la sagarra, yo de la, yo de la, yo sagarra, yo de la sagarra, yo de la sagarra, yo de la, yo de la, yo de la sagarra, yo de la sagarra, yo de la sagarra, yo de la, yo de la, yo sagarra, yo de la sagarra, yo de la sagarra, yo de la, yo de la, yo de la sagarra, yo de la sagarra, yo de la sagarra, yo de la, yo Ikusgarria, benetan. Eta plazer ematen du ikustea gure aurrak musukorik gabe. Bueno, ekin diezaiogun sari banaketari. Sarituak izan arren, ezin etorria adierazi duten egileak aipatu nahiko genituzke, baita berauen liburuak ere. Galdu xamar, liburuaren egilea dan Chris Houghton, monstruek ere gela txukuntzen dute, liburuaren idazlea dan Jessica Martinello, badauzkat nire zulotxoan, liburuaren sortzailea Alaine Agirre, Katja Ametxetan liburuaren egilea Miren Agurmeabe, Nur eta Zirku Miragarria liburuaren idazlea Toti Martinez de Lezea, Minan liburuaren egileak Ibrahim Abalde eta Amets Arzailuz, eta Zendabalitz liburuaren idazlea Erika Elizari. Eta marrazkilarien artean Enrique Lorenzo eta Jokin Michelena. Tafallatik gure zorionik beroenak helarazi nahi diegu. Arrezazue, besarka da, ez du bana. Hoietako batzuk agian ikusten nahi dia momentu honetan ekitaldia. Eskerrik asko. Jessica Martinellok, monstruek ere gela txukuntzen dute liburuaren egileak, Italiatik hitz hauek helarazi dizkiegu. Ciao, bambini. Oso pozik nago jakitean nire istorioa hainbeste gustatu zitzaizuela, ezen botoa eman zenioten eta sari hau irabazi nuen. Mi sento davvero onorata. Grazie, grazie, grazie mille. Gaur zuekin egotea asko gustatuko litzaidake, zuzenian eskerrak emateko. Baina zoritzarrez ezin izan naiz joan. Nire lana izugarri gustatzen zait eta zuengatik idazten eta ilustratzen ditut ipuinak. Niretzat oso garrantzitsua da jakitea istorio hau iritsi zaizuela eta entretenigarria dela. Eta agian monstruek ere gela txukuntzen dute liburuak, pentsarazi dizuetela pixka bat eta lagundu ordenatuago izaten, auskalo. Sari honek asko hunkitu nau eta oso harro sentiarazten nau. Inoiz ez utzi irakurtzeari eta zeuen barruko motxila emozioz, izaki fantastikoz eta barre ugariz betetzeari. Quindi ancora grazie di cuore. Eskerrik asko. Tira, eman diezaiogun hasiera sari banaketari. Horretarako, Tafallako ikastolako ikasleen laguntza izango dugu. Hementxe daudenak. Alai, non dugu Alai? Alai etorri behar zaigu.
3-6 urte bitarteko kategorian, Dorotea liburua saritua izan da. Doroteak etxea zeukan euliz betea. Gogaitu zen Dorotea, ezinezkoa baitzen, etxean lasai egotea, hainbeste euli zituela. Baina nola lortu euli guztiak desagertzea? Natura eta kultura, traizioa biltzen ditu album honek. Amatxi bakardadean, eguneroko deserostasunean eta eragozpenen aurrean, ausart, konponbide bila dabil. Testuaren aldetik paralelismoak eta errimak, eta ilustrazioaren aldetik bihurrikeria eta konplizitatea. Zorionak Amaia Egidazu, igo mesedez zure saria jasotzea. Uste dut galdera bat duela zuretzat gure txiki honek. Zergatik beti otxoak izan behar dira gaiztoak? Dorotearen ipuinean iruditu zaizu otxoa gaiztoa dela? Bai? Zergatik? Bera zegoenan gogaituta eta bera behar zuena esan lasai egotea eta irtenbide bakarra aurkitu zuen momentuan. Baina, ipuin honek badauka aukera nahi baldin baduzu, otxoa Dorotearen etxetik bidali eta Dorotea lasai usteko. Beraz, ipuinetan sortea daukagu, gaiztoak diren hoien aurka, guk nahi ditugun tresna guztiak asmatu ditzakegulako aurre egiteko. Eta uste dut Dorotearen kasuan ere, horrela egin dezakegula. Eskerrak eman nahi dizkizuet, bihotze, sari honengatik, benetan sekulako posa hartu dut. Niretzat oso pozgarria da ikustea horrelako mugimendua dagoela haur eta gazte literaturaren atzean, nik zue bezalako gelitxo ditut, eta bai eskerra azken urteetan ipaia bat irakurri ditut, eta benetan, ez dakiz, ari honek frontoi batekin zerikusia basua eta zorionak dago, zeren bai egile eta Jon Kanpainaren atzean zagoten guztian artean, uste dut haur literatura eta gazte literaturaren alde, hormagopekoa eta toto egin dugula. Argazki bat atako izuete. Eskerrik asko, Amaia Talai. Badauzkat nire zulotzoan, 6-8 urte bitarteko kategorian, boto gehien jaso duen liburua da. Honen idazlea dan Alaine Agirrek ezin etorria aderazi digu eta hitz hauek irakurtzeko eskaera luzatu du. Nire esker ona guztiei, zuekin egon naiz, distantzia fisikotik bada ere, emozionalki gertu. Mila esker, bihotzez eta paperez. Taupada pizten didazue eta tinta eman. Besarkada bana, bidali dugu. Eskerrik asko, Alaine, zure hitz hoiengatik. Eta orain, Eider, hurbildu, saria ematea. 6-8 urte bitarteko kategorian, minutu eta erdiko monstruoak liburua, boto asko jaso ditu. Gure gimnasta txikiak ikastetxeko ekitaldi nagusian jardun beharra dauka. Zerbait okertzen ari da baina. Korapiloan abaritzen du sabelaldean. Beldurraren monstruoak ez dio bakerik eman nahi. Gai izango ote da bere jarduna minutu eta erdian egiteko? Zorionak, Almudena, jaso ezazu zure jultzaria.
Eskerrik asko. Bueno, Almudena, ongi etorri. Madriletik propio, etorri berria da. Etorri berria zea. Zinez eskertzen dizugu alegin hori. Galderaren badaukazu, ezta? Zua zara ipuin horretako protagonista? Arratsaldeon, euskara saiatuko nahi, hemen daukat zerbait apuntatuta. Vale. Nire kirol ibilbidean sentitu nuen beldurrak ez zidala uzten hilabetetako ahalegin eta lan guztia erakustea. Nire monstruaren lagun egin behar nuela ulertu nuenean, askoz eta askatasun gehiagorekin lehiatzen hasi nintzen. Eta eskerrak eman nahi dizkizuet, minutu eta erdiko monstruak aukeratzeagatik, eta zuengatik etortzea benetan opari ederra da niretzat. Eskerrik asko. Baina bai. Es que estudié en Ikastola, pero tuve que ir a Madrid y fui perdiendo. Primeran egin duzu, zoragarri egin duzu. Bai, eta gimnasta izan zea orduan. Eskerrik asko. Eider, urbildu, Eider, sari ematea. Eider ez dago? Barkatu. Orduan, Julene. Hartu. Hiru gara, baina niri 5. 8-10 urte bitarteko arrakasta handia izan duen liburua dugu hau. Amaren lana dela eta Gorkaren familiak urtebete Ameriketako Estatu Batuetaren pasatzea erabaki du. Gorka izugarri pozik dago, abentura hau hasteko irrikaz. Eta are gehiago postuko da eskolako lehen egunean Ben eta Brian ezagutu eta lagun egiten dituenean. Postasun hori, ordea, laster desagertuko da. Mr. Roberts irakasleak hirukotea begitan hartu eta eskola egunak jasanezinak egiten dizkile. Ongi etorri Enara Garmendia, igo mesedez zure saria jasotzea. Horrengi, kaixo. Ziurazki protagonistek irakasleari zerbait egiteko planen bat asmatuko dute, ez da? Bueno, hasten dira ikasleak irakasleari, eta gero irakaslea ez da bat ere zintzoa, orduan gaizki portatzen da, eta dago, hor elkarrekiko feeling txarrori, liburu guztian zehar. Ez dugu espoilatuko, porque irakurtzeko gogoa sortu zaizkigu seguro. Julene, galderaren badaukazu? Kaixo, Nara, oso gaztea zarela ikusi dugu. Zenbat urtekin egin zenuen zure lehenengo liburua? Egin lehenengo liburua idatzi nuen 8 bat urtekin edola. Baina argitaratu izan zen honen aurreko liburua, iaz baita, baina euskenen orduan 26 urte. 26 urtekin hasi nintzen. Ziruitzen zaizu asko edo gutxi? Gutxi. Gutxi, gazte, bai. Bale, eskerrik asko. Bai, oso. Bale, txalo bero bat. Oskia, Nagore eta Grazi. Bederatzi 10 eta 12 urte bitarteko kategorian, irabazle Onin bildumako liburuak izan dira. Onin eta denboraren makina,
eta Onin mitologiaren lurraldean, urrenez urre. Batean, Oninek denboran zehar bidaiatu zuen. Batzuetan, txango bat sekulako odisea bilaka daiteke. Makinista txoro baten eta haren lokomotor zaharraren erruz. Erdi aroan agertuz. Eta bestean, Oninek mitologiaren munduan barneratzeko ametsa zuelarik, sekula ez zuen pentsatuko sarbideko atea etxetik hain gertu egongo zenik, inguruko mendietan hain xuxen ere. Mari, Jartxalo, Erenzugeak, Lamiak, Euskal Herriko sinismenak eta personaia mitologikoak irudimena astintzeko liburuak. Zorionak Ibon Martin. Etor zaite, saria jasotzea. Kaixo. Ez bat, baizik eta bi. Super pozik eta super eskertuta. Ikusten duzue, zainen ongi. Bueno, a ber, zerbait baduzu ez, galdera. Kaixo, Ibon, mitologia asko gustatzen zaizula ikusi dugu. Zu ze pertsonai mitologikoarekin identifikatzen zara? Ui, ze zaila. A ber, mitologia pila bat izugarri gustatzen zait. Uste dudalako Euskal Herriko zerbait berezia dela, ez? Gure mitologia da gure kultura, gure ohiturak, gure izaera, eta, bueno, izugarri gustatzen zaizkit historia guztiak. Baina, ze pertsonai izango nintzateke? Ba, igual galtzagorriak, beti daudela atope gauzak egiten, ni beti nago gauzak egiten. Eta, bueno, hortik, ez? Hortik ibiltzen, eta, bueno, gutxienez, Oninen liburuan, mitologiaren lurraldean, gure lagunei laguntzen diete, ez? Tartaloren aurka eta, bueno, bai, galtzagorriak niretzatia, bueno, ez dakit berezienak, baina bai, maite ditudenak ginen. Mila esker. Bueno, eta mila esker, ja ez dakit, ja izango da, 3., 4. urtea, Jules saria jasotzen dudala, Oninen bildumarekin niretzat, pasada bat da, ni hasi nintzen liburu hauek idazten nire alabarentzat, eta orain ja, bueno, Euskal Herriko gaztetxo guztiontzat dira, ez? Eta, bueno, izugarri posten nau, eta benetan, mila esker irakurtxagatik. Zuri, arrazkia, Denbora makina bat izango bazenu, ze garaiara bidaiatuko zenuke? Gustatuko litzaidake pila bat Egiptora bidaiatzea. Egiptora piramideak egiten zuten garaira, baina en plan kanpotik ikusteko, ez lanean ibiltzeko, kanpotik ikusteko eta gero bueltan. Eskerrik asko. Irune, zatoz. 10 eta 12 urte bitarteko kategorian gaude. Eta Argizorgin liburua esarituenen artean dago. Hilarek batzuetan zailtasunak ditu zuzen ahoskatzeko. Batez ere, jende aurrean irakurri behar duenean. Eskolan esate baterako. Horregatik, gurasoek, logopeda baten laguntza bilatuko dute, Agata izenekoa. Agate. Dena den, Agate etxera sartzen denetik, hilareri etzaio gustatzen. Izan ere, etxekoak arriskuan daudela susmatzen baitu. Estibaliz Bibanko, etorri mesede zure Jules saria jasotzera.
Uste galderen bat duela zuretzat. Izan alduzu esperientzia txarra logopeda batekin? Noiz bait? Bueno, oso galdera ona, logopeda gaizto bat agertzen delako argi-sorgin istorioan. Nik ere, Ilarek bezala, liburuko protagonistak bezala, ahoskatzeko baino gehiago irakurtzeko arazoak izan dituen. Baina, eskerrak guraso, pazientzia handiko gurasoak izan dituela, orduan, eurei esker ez nuen logopeda baten beharrik izan. Eurak jarri ziren nirekin, JK, etxean genituen liburu guztiak irakurtzen. Orduan, horrelako jendeari esker, ez da, gurasoi esker, horrelako irakursaletasun ekimenei esker, irakurleoi errazagoa egiten zaigu irakurtzea. Beraz, eskerrik asko sari honengatik. Niretzako oso garrantzitsua da, eta oso pozgarria, argi-sorgin da, 2015 urtean argitaratu zelako, eta 7 urte geroago, oraindik ere, Jules ariketa honetan, hautatuenetarikoa izan da. Beraz, eskerrik asko, eta horixe, mila esker. Ilargitan, Oraintxe deituko dugun egilearen 2 liburu izan dira sarituak 2 kategoria ezberdinetan. Batetik 10-12 urteko kategorian eta bestetik 12-16 urte bitarteko kategorian. New York liburuan Magic eta Zurik ikasturtea New Jerseyn pasako dute. Bizipen asko eta zirraragarriak biziko dituztelarik. Gainera, Enara eta June bizitan joango dira eta 5 egun pasako dituzte elkarrekin, New Yorken. Inoiz ahaztuko ez dituzten era guztietako abenturak izango dituztelarik. Beste liburuan, Festa liburuan, Sofia eta Andrea ilusioarekin inguruetako udako festarik sonatuenetara joango dira. Gogoa eta gorputza aske utzi da. Sofiak eta Ibanek ezin izan zioten ezetzik esan elkarrenganako erakarmenari. Sexua izan zuten. Badago 16 urterekin haurdun geratzen den neskarik. Jasone osoro ikus dezakezuen zure liburuek arrakasta handia izan dute aurten ere. Zorionat, igo mesedez jasotzen. Gaztei interesatzen zaizkien gaiak, ez da? Bai. Lehenengoa, guazen bildumakua baita ere, interesatzen zaie telesaia, eta liburuak ere badirudi baietz, osako sopozik. Eta festa, bai, alde batetik handago festa bat, eta hori beraientzat garai hortan da ezinbestekoa. Baina gero bezale batik nahi naban baita ere, errealitate bat kontatu, ez da? Orduan geratzen da neska baten kontu hori, eta zer ez den egin behar nahiz eta badakiten orduan geratzeko, eta batez ere 16 urterekin orduan geratu ezkero, gure burutikan ze gauza pasatu aldian. Igual hori da galdera, igual aurreratu naiz markatu, A ber, zintzu dira galdera. Kaixo, Jasone, zu gaztetan juergista bat izan zinen? Juergista bat naiz. Zergaitik asmatu zenuen Liza bizilaguna zela eta Enararen atzetik zijoala? Detaile badago, goratzen zea zergatik idatzi zenuen hori? Zergaitik asmatu zenuen Liza bizilaguna zela eta Enararen atzetik zijoala? Atzetik, omen da bilen norbait.
Bueno, bai, pixkat hori izan zen intriga puntu bat sartzearen historioari. Bai, bada hor pertsonai bat, ez da errepikatzen dana, tartekain erak ikusten dabana, eta bukara arte ez dakigu zehazki zein dan. Orduan, bueno, liburuetan pixkaten gantzatzeko tarteka, intriga pixka sartzea ere, importantea da. Eta juarrizte izaten jarretzen du, baina gero eta isoko sartzea jata rekuperatzia. Hori ere hola. Baina, bueno. Bueno, eskerrik asko, dana daude eskerrak ematen, niretzat ere beti da plazerra. Bueno, ona etortzia eta nire liburuak hautatuen artean egotea, osak, mila esker. Amabi eta 16 urte bitarteko kategorian, beti iparralderantz liburua, ezbairik gabe bozkatuenetarikoa izaten da urtero gure ikasleen artean. Senegaletik hurbil dagoen Kaies herrian jaio zen Drisa. Han bizi izan da bere gurasoekin, eta 2 anai arrebekin. Eta haurtzaroaren oroitzapen atseginak ditu, baina egun zoritzarreko batean, aitak lanpostua galdu eta bizibidearen bila Europara abiatu zen. Aitaren berririk ez zuenez, 13 urte bete zituenean, Drisa bere bila abiatuko da eta era guztietako personak ezagutuko ditu. Onak eta txarrak, gaiztoak. Jon Arretxe, zorionak berriro ere. Bueno, historia gogorra, abenturaz ere beteta, baina gazteak erakartzen duena, zalantzi gabe, zer dalata, nun dago? Behar bada egiazko historia dalako. Eta libura bauzko urte bat, zuzeko aipatu duzu, eta ikasle jarritzen dute irakurtzen, eta nik uste dut interesgarria dela honelako historiak irakurtzea, baita urten saridun gertatu dan Minaneko Ibrahim Abalderin historia entzute ere, hobetu ulertzeko gauza batzuk, ez? Gure gizartea gero eta kosmopolitagoa da, gero eta atzerritik etorretako jente gehiago dago hemen, eta nik uste dut atzerriko jente hori hobetu ulertzeko eta errespetatzeko eta beharrezkoa dira horrelako historiak. Galdera baduzu, Xabier? Bai. Egia da jaio zinen herriak ez duela itsasorik. Orduan, zuk liburuan bezala beti iparralderantz egiten duzu hondartzabila? Ni jaio nintzela itsasorik gabeko herri baten. Irakurri duzu liburua. Ez, Drisa da itsasorik gabeko, ez dakit ondo ulertu duan galdera, barkatu. Nungotarra zea? Ni izatez Bizkaitarra. Baina nungotarra Bizkaian? Basaurikoa. Basauri? Hor ez dago itsasorik? Ez dago itsasorik. Ni nintzen jaio Afrikan, Burkina Fasoan, Barkatu. Esan nahi nuen Dris, eskepa nago pixkat den. Lasai. Kristona ausardia da hemen plantatzea jente guzti honen aurrean eta hitz egitea eta... Bai, Drisa jaio, bai. Ni pensatzen nuen galdera zala, nola hor jaio zinen, eta orain arbizun nola bizizean, pues agian galdera zegoela, arbizun itsasorik ez. Etxe politxe ederrak eta ez daki zoru ederra, baina itsasorik ez. Ez da, Bizkaia ederra da, nik asko maitugu, nire kaso ni hegoalderantz etorri naiz, Nafarroarantz. Nafarroan ere oso zoriontzu bizi naiz. Baina herri polit eta euskaldun baten, eta nik ere, denok eskerrak eman dituzten. Nik zorionak eman nahi dizkiet, Tafallako gaztetxoei erakutsi diguten ikuskizun horregaitik. Benetan izan da, unkigarri oso ederra. Eskerrik asko. Argazkia, bale? Argazkia. Eskerrik asko, Jon. Eskerrik asko, Xabier.
Araia, etor zaite? Hamasei 18 urte bitarteko kategorian gaude momentu honetan. Magali ez dago bakarrik liburua sarituenen artean dago. Egun zailak bizitzen ari da Bergarako institutuan. Egun ilunak, egun korapilatsuak. Duela 15 egun bertako 2 ikasle gertakari tamalgarri batean nahastu zien. Violentzia irrazionalaren atzapar zikinetan murgilduz. Geroztik giroa endredatu xamar dago. Bai eskolan, bai herrian ere. Jon Andueza, zorionak, etorri mesedesaria jasotzea. Bueno, iruditzen zaizu violentziaren kontra edo bortizkeriaren eraginak eta jabetzeko liburu bat, zure liburua izan daitekela, zakit baliabideetako bat? Bai, ez bakarra, baina uste dut neurri batian badala, bai, erraminta txiki bat, ez da? Asmo hori izan gainera, hausnarketa hori egitea, ez da, zer pasatzen ari den gaur egun, ez da, beti horrela izan da, baina ni sensazioa daukat azkenengo dola honetan, gure gizartean eta gazteen artean ere gauza arraro asko gertatzen ari diela. Askotan violentzia dagoela tarteko, eta gutxienez pentsatu egin behar dugula, ez da, ber zer egin daiteken, edo zer egin dezakegun gutariko bakoitzak hori aldatzeko, ez da, eta gainera sarritan eta zoritxarrez emakumeek pairatzen dute violentzia hori, eta, bueno, nik alegin hori egin nahi izan nuen, ez da, ni ez naiz emakumea, baina euren lekuan jarri eta pixkat, hori ez, gutxienez hausnarketa egitea, ze Kristo pasatzen nahi den. Eskerrik asko, bai. Galdetu nahi jozu ez zerbait? Zergatik erabaki zenuen Magalik ez hitz egitea? Ez hitz egitea. Ez hitz egitea, Magalik, egia esaten baizut, bilatu nahi nuen edo lortu nahi nuen personaje bitxi bat, personaje diferente bat, personaje arraro bat, bai? Liburuari berari nortasuna emango ziona, ez da? Eta orduan, proba txiki batzuk egin nituen, ze tankerako personajea izan ziteken, eta alako baten pentsatu nuen, eta zergatik ez, neska bat, hitz egiten ez duena, baina gainaztu hitz egiten ez duelako nahi. Ez ezin duelako, ez da, ze kasu hortan, behar bada beste leku batzutatik eraman barko nuke, ez da, kontakizuna. Eta alako batean, hasi nintzen horrekin jolasten, eta hori probatzen, eta iruditu zitzaidan, benetan oso personaje politia ateratzen ari zala, eta hitz egiten du, bukaeran, baina, zerbait esaten du, eta zerbait polita gainera, eta, gustora geratu nintzen jolas horrekin. Eskerrik asko, Jon. F kategoriarekin bukatzeko, Sendabalitz liburuaren idazlea dan Erika Elizarik ezin etorria dierazi zigun, baino atsegin handiz, bideotxo bat bidaliko zigula ere aipatu zigun. Hementxe dugu bideoa. Ari naiz, Sendabalitz liburuaren idazlea, orain dela 2 urte argitaratu zen, eta orain aurten zuek nire liburua gustokoren artean aukeratzeak, ilusio handia egin dit, beraz eskerrik asko, eta nahi duzuen arte. Oraingoan, ilustratzaileen kategoriako sari banaketari egingo jogu. Nagore, gerturatu saria jasotzea. Ahora damos paso a un ilustrador muy querido en las ikastolas. Hablamos de un ilustrador que mientras viaja por el mundo se nutre de todo lo que ve para realizar sus ilustraciones. Nazioarteko moda marka ezagunen diseinuak egin ditu. Eta gaur egun artista grafiko independiente eta aurre eta gazte literaturan ilustratzaile lanetan diardu.
Ibon Martinek idatzitako honin sailaren marrazkiak bereak dira. Beti erronka berrien atzetik dabilen irudigilea. Zorionak, Emmanuel Montiel. Benvingut als Premis Jules i felicitats pel teu premi. Ongi etorri, Emanuel. Eta Nagore tiene una pregunta para hacer. Hola, Emma. Si respondes bien, te dará. Si no, no. En el libro de la mitología de Ivonne Martín y tuyo, a él que el personaje se le quema el pantalón y se le ven los canzoncillos. Los canzoncillos tienen forma de corazones. ¿Los ilustradores utilizáis canzoncillos o bragas tan divertidas como las de Eric? ¿Tengo que contestar esto? Bueno, los ilustradores tenemos una norma. Siempre divertidos, blancos nunca. Jul egitasmoaren ilustratzaile kategorian oso kutxuna dute gure aurrek marrazkilari hau. Eta baita guk ere. Arte ederrak eta animazioa ikasi eta berehala ibilbide profesional oparoari ekin zion. Ilustratzaile lana asko estimatzen duela zalantzarik ez dago. Dena den, irudigintzaren munduan beti gauza berri eta interesgarriak eskaintzeko prest dago. Esate baterako kokoak marrazten, animazioak egiten eta bar luzea. Zorionak, Eider Eibar, etor zaitez. Begira, era berezian eskatu diate Nafarroako ikastoleak hitz hauek esatia. Era berezian aipatuta eskertu nahi dizugu 2021ko ikastolen jaien baitan eman zenigun laguntza. 5 ikastola antolatzaileek horma irudi bateratua sortu zuten, baino ezinezkoa zatekeen zure laguntzari gabe. Itzela egin zenuen lana, bejon deizula. Eskerrik asko. Zure ilustrazio batean ikusi dugu mutiko batek oso pozik garbitzen duela erratzarekin. Zure hain salerosa zara erratza pasatzen, ala nahiago duzu zure pertsonaia garbitzera jarri? Oso galdera ona, bigarrena. Argita garbi, nik asko zikintzen dut. Egiten dudana, zikindu baino lehen ondo prestatu dena. Plastikoa, jarri, papera, bertzeko. Baina bai, asko zikintzen dut. Eskerrik asko, galdera gaitik, dana gaitik, sadia gaitik, orain esan dakoa gaitik, esan behar dut niretzako ohore handia izan dela, ikastola guzti horietan. Artista guzti horiekin horma irudiaren kontu hori egitea, pila bat ikasi dut, egia esan harrera denetan izan da bikaina, eta ikusi duana da, daukazuela marrazteko gogo pila bat, toki guztietan. Ez dakit, emedik animatu nahiko nuke, hor guztiak, nik esan behar du ni ilustratzaia naizela kasualitatez. Niri marraztea beti gustatu izan zait, baina liburuak ilustratzen kasualitatez hasi nintzen, orduan animatu nahi ditut, marraztea gustatzen zaien, hor guztiak, egunen baten, ilustratzen, probatzera, badakit Jul kanpaina barruan saiakerak eta egite dituztuela, orduan jarraitu, ze posible da, eta marrazkilarion bizitza, erratza ez dugu askotan pasatzen, baina super divertigarria da, eta oso ondo pasatzen dugu. Eskerrik asko.
Jon eta Enar. Eta Jul kanpaina oso ezagunak dien marrazkien egilea dugu oraingoan. Arkitekto titulazioa duen komikigintzaren zale amorratua. Hainbat eremutan marrazten eroso sentitzen da. Aldizkarietako tirak sortzen, Argia, Gaztezulo, Xabiroi eta H28 aldizkarietan kolaborazioak egiten. Eta liburu eta diskoetarako ilustrazioak ere egin izan ditu. Divulgazioa ere oso gustokoa duenez edozein ilustrazio, komiki, marrazki konzeptual edo storyboard sortu behar duenarentzat hitzaldiak eta komiki tailerrak ere ematen ohi ditu. Izan ere urtengoan jaien antolatzaile dien ikastoletan dabil bertako ikaslei Euskal Herriko ikastolen komiki lehiaketaren 2. edizioan parte hartzeko aholkuak emanez. Zorionak Joseba Larretxe Josebizki. Kaixo. Josebizki. Gauza asko egiten dituzu, baina gaur gurekin zaitugu aurre eta gazte literaturan egiten dituzun ilustrazioengatik. Liburuak ilustratzea eskakizun handiko lana alda besteekin konparatuta. Marrazkilari batekin ditzazken beste lanekin konparatuta? Begira, ez. Barkatu horrela erantzutea, ez diot importantzia kendu nahi, baina liburuentzako ilustrazioak egitea oso eskerroneko lana da. Ze marrazki gutxi batzutan gauza asko kontatu ditzazkezu. Ez dena aldiz ez dena bat ere eskerronekoa da komikiak egitea. Ze marrazki pila bat egin behar dituzu historio berdina kontatzeko, historio bera kontatzeko, ezta? Aukeran, ipuinentzako ilustrazioak egitea da lanikan erosoena eta eskerronekoena. Galdera badu. Galdera baino lehen oso gustora ginen zurekin komikak egiten eta, orain galdera. Zure ilustrazio batean, zure autorretratuan, arkatz bat burutik ateratzen zaizu. Hainbeste burua uste ematen dizu marrazkilari profesionala izateak? Bai. Tamalez ez da munduko profesiorikan, ez da futbolista izatea alegia. Ez dago hain ondo remuneratua. Baina nuen horregatik marraztu nire burutikan arkatz hori ateratzen. Marraztu nuen, pixka bat irudikatzeko, egun santo guztian nagola, marrazkietan pentsatzen. Eta orduan borborka ateatzen zizkidala marrazkiak burutikan, arkatz bat jarri nuen, adar bakar bat banintza bezala, baina arkatz bat adarraren ordez ez da. Zuri Ikea, zuri arkatza. Eskerrik asko, argazkia. Eta sari banaketarekin bukatzeko ja, Jokin Michelena ilustratzaile ezagunarekin bilduko gea, baino bidali digun bideo baten bidez. Ja zer dioen? Arratsaldero lagunok, orain berriro enteratua naiz, aurten ere Jul sarituen artean jarri nauzuela. Tamalez ezingo dut zuekin egon urruti bainak oraintxo bertan, eta naiz eta ni horrelakoetan pozik egoten naizen egun hauetan zuenean. Eta nik ez tegik zer daukan, sari honek urtez urte gero eta poz handiego ematen didala. Ez naiz otxuz den asunto ontara. Eta egora enten nik ez tegit orain zein behar dudan, gero eta esker gehiago eman behar ditudan, nekatu erte edo nola. Aurrela utziko dugu, baina zuek bai uste dut zuen liburu horrekin, edo bi liburu horiekin, edo dauzkatzuenekin, zer egin behar dut zen, sei ezazute liburu horiek lardazkatzen eta nasten eta gastatzen, eta nik ez da egita hau esatea ondo dago, baina
liburuenatik herrita egin behar dute, herrita egiten, eta haserretzen, eta lapurtu behar bada ere, lapurtu itzazue, liburuek irakurri behar badituzue. Aio lagunok! Eskerrik asko, Joki. Bueno, eta ja iritsegea bukaerara. Aurten, aur liburuaren nazioarteko eguna ospatzeko mezua, Richard Van Campi eskatu dio IBBIk erakundeak. Idazle hau, iparraldeko Kanadakoa denei izena duen nazioko idazlea da eta bertan Atabaskan izeneko hizkuntza hitz egiten dute. Sekulan entzun ez ditugun zenbat hizkuntza dago munduan, ez da? Bueno, hauxe da berak prestatu duen mezua. Irakurtzea askatasuna da, arnasa hartzea. Irakurtzeak beste era batera ikustarazten dizu gure mundua. Eta sekula utzi nahiko ez dituzun munduetara konbidatzen zaitu. Irakurtzeak amets egitea albideratzen dio zure espirituari. Liburuak bizitza osorako lagunak direla diote, eta ados nago. Irakurtzen duzunean bakarrik hazten da zure uniberso perfektua. Historioak egoak dira, eta goratzen laguntzen dizute egunero. Beraz, bilatu zure espirituari, bihotzari, buruari mintzo zaizkion liburuak. Sendagarriak dira historiak. Osatu egiten dute, suspertu, inspiratu, irakatsi egiten dute. Bedeinkatuak, kontalariak eta irakurleak eta entzuleak. Bedeinkatuak, liburuak. Mundu hobeago, argiago baterako sendagaiak dira. Atabaske hizkuntzan 1000 esker, esaten omen da, masi txo. Bueno, eta zuei 1000 esker, idazle, ilustratzaile, itzultzaile, zen editore, esker 1000 etorri zeaten guztiei eta Tafallako ikastolako kide guztiei, beti Tafallara etortzea pozgarria da, gozada bada, ekitaldian lagun izan zaretelako. Eta orain guztiok batera talde argazkia eginen dugu, mesedez, altxatu zuen eserlekuetatik eta etorri honea idazleak eta sarituak izan zeatenak, gure lehendakaria,